Egunon. Egunon, zer nahi duzu, Atzea soa nahi dut baduzu. Bai, gelditzen zait. Nongoa da? Azkaraten prestatzen da. Oso ondo. Zenbat da? Merka da, 12 euro eta 20 zentimo. Oso ondo. Bi hartuko ditut. Ongi besterik? Bai, Idia Zabal eriko ardigazna baduzu? Ez, produktu hori ez dugu. Nola? Eskual produktua da, ara ere. Noski, baina hemen iparraldeko produktuak bakarrik baditugu. Arnoa edo zagardoa nahi duzu? Anua bakarrik, mesedez. Beltza edo zuria? Beltza irulegikoa, mesedez. Botila bat? Bi botea atuko ditut. Ondo, eta honekin besterik? Aski da, kontua emango dirazu? Bai, noski. 27 euro eta 15 zentimo. Turi, Eskerrik asko. Eskerrik asko. zuri ere eta Agur. laster arte. Agur, agur.